Bueno, bideo honetan egingo dugu 288. orrialdeko 58. ariketa. Eta bueno, ariketa honetan ematen digute funtzio hau eta esaten digute funtzio hau ez dala jarraia x3 eta -3an. Eta gainera eskatzen digute aztertzeko ez jarraitasun hori m parametroaren arabera. Orduan, bueno, hasi behar gara lehenengo eta behin limiteak kalkulatzen. Funtzioaren limitea 3an eta -3an. Orduan, bueno, honek ematen digu, izendatzailean 0 eta zenbakitzailean 27 gehi 9m gehi 9. Beraz, hemen daukagu 9m gehi 36 zati 0. Eta -3ren kasuan, ematen du -27 gehi 9m gehi 9 zati 0. Orduan, bueno, hau da 9m ken 18 zati 0. Bale, orduan, zer gertatzen da hemen? Begira, zatiki honetan, mren balio gehienetarako zenbakitzailea desberdin 0 da, eta orduan k zati 0 motako indeterminazioa ematen digu. Baina gertaziteken mren balioren bategaz zenbakitzailea ere 0 egitea, eta orduan 0 zati 0 motako indeterminazioa emango leuke. Eta 0 zati 0 motako indeterminazioa ez dakigu jarraia dan edo ez dan jarraia. Horre ezin dugu ziurtatu 3an asintota bat egongo dala. Orduan, egingo dugun lehenengo gauza izango da ikusi mren ze balioekin zenbakitzailea 0 egiten da. Orduan, 9m gehi 36 berdin 0 egingo dugu, 9m beraz -36, orduan m berdin -4. Bale, eta -3ren kasuan ere gauza bera egingo dugu, 9m ken 18 berdin 0, beraz 9m berdin 18, beraz m berdin 2. Bale, orduan, zer gertatzen da? M denean -4, goikoa ere 0 egiten dala, eta orduan 0 zati 0 dekogu. Orduan, egingo dugun lehenengo ondorioztapena da x denean 3 eta m ez danean -4, badakit, orduan, zatikiaren balioa k zati 0 motako indeterminazioa emango duela, eta horrek esan nahi du asintota vertikala daukagula. Badakizue asintota vertikala ere deitzen dela salto infinitua, jauzi infinitua. Bale, eta -3ren kasuan, hemen gertatzen dena da m denean 2, goikoa ere 0 egiten dala, eta orduan 0 zati 0 motako indeterminazioa daukagula, eta ezin dugu ziurtatu orduan -3an asintota dagoanik. Aztertu beharko dugu. Baina zer gertatzen da x denean -3 eta m ez danean 2. Orduan, badakit k zati 0 ematen duela, eta k zati 0 ematen duenean asintota vertikala dagoala. Bale, orduan, hau, listo. Orain, ikusiko dugu, aztertuko dugu, zer gertatzen den m denean -4. Bale? Orduan, planteatzen dugu funtzioaren limitea 3an, eta orain, funtzioan, momentu bat, zuzenago egin dezakedan marra hau, asko oso beto. Orain, funtzioan, m dagoen lekuan jarriko dugu -4. Orduan, behan geratuko zaigu, x berbiken 9, baina goian geratuko zaigu x berriru, ken 4x berbi gehi 9. Eta hemen ordezkatzen baldin badozue 3, ikusiko dozue ematen duela 0 zati 0. 0 zati 0 motako indeterminazioetan egin behar duguna da faktorizatu eta simplifikatu. Orduan, egiten dugu limitea x 3ra doanean, eta, behan, badakigu hau faktorizatzen dela horrela, eta goikoa faktorizatzeko nik uste dut hemen rufini egin behar dugula. Orduan, jartzen dugu koefizienteak, bat, -4, 0 eta 9. Eta hemen, saiatu beharko gineateke 9-ren, momentu bat, atzintu dut nahi gabe, hementxe. Saiatu beharko gineateke 9-ren zatitzaileekin, baina nik hau eginda dekodanez, badakit ematen duela +3 egaz. Orduan, zuzenean joango naz 3ra. Jisten duguna bat bider 3, 3, -4 gehi 3, -1, -1 bider 3, -3, hemen -3, -9, 0. Orduan, orain faktorizatuko dut, badakizue hemen dagoen zenbakia kontrako ikurarekin pasatzen dela ona, orduan, izango genduan x ken 3 bider x berbi ken x ken 3.
Vale? Orduan orain simplifikatzen dugu, eta orain ordezkatzen baldin badugu berriro ere 3 funtzioan emango digu 3 zati 6, hau da, erdia. Zer esan gure dago horrek? Azkenean hemen, x denean 3, m minus lau baldin bada, ez dagoela asintota vertikalik. Ikusten duzuen bezala ez du eman k zati 0, motako indeterminazio bat simplifikatu ondoren. Horrek esan nahi du, x 3 denean m minus lau baldin bada, funtzioa jarraia dela, eta bere balioa dela 0,5. Orduan hori da jarriko duguna. Vale? X 3 denean eta m danean lau, barkatu minus lau, kontuz hor, funtzioa jarraia da. Listo. Vale. Orain egingo dugu analisi bera minus 3an. Orduan, limitea x minus 3ra doanean, baina orain funtzioan ordezkatuko dut m berdin bi. Eta orduan geratuko litzaidake x berriru gehi bi, x berbi gehi bederatzi, zati x berbi gehi bederatzi. Bueno, hemen ordezkatzen baldin badozue minus 3 ikusiko dozu ematen duela 0 zati 0 motako indeterminazioa. Orduan, faktorizatu behar dugu. Bai? Venga, berriro ere izendatzailean jarriko dugu x gehi 3 bider x ken 3. Eta orain, rufin egin beharko genduan goikoarekin. Baina nik eginda daukat, orduan, denbora ez galtzearren, zuzenean jarriko dut faktorizazioa. Orduan, geratuko litzaiguke. X gehi 3 bider x berbi ken x gehi 3. Bale, orduan orain, simplifikatzen ditugu honek biak. Eta orain minus 3 ordezkatzerakoan ikusiko dozu ematen duela. Izendatzailean minus 3 minus 3 minus 6. Eta zenbakitzailean minus 3 berbi bederatzi gehi 3 gehi 3 15. Bueno, hau simplifikatzen baldin badugu, zati 3 egiten badugu goian eta behan, geratzen zaigu minus 5 zati 2. Bai? Bueno, orduan, zer gertatzen da? Bueno, gertatzen dena hemen ere da aurreko atalean gertatutakoaren bardina. Hau da, x denean minus 3 eta m denean 2, gertatzen dena da funtzioak balio normal bat hartzen duela, ez dagoela inolako asintota vertikalik. Ez du ematen k zati 0 motako indeterminazioa. Orduan, hemen ere bai izango dugu x denean minus 3 eta m denean 2, funtzioa jarraia dela. Vale? Eta listo, ja aztertu dugu funtzio honen jarraitasuna m parametroaren arabera.